Kaixo, eh. Ainhoa. Kaixo. Oain laneako prest. Prest, ja, uniformiagin. Gaur adibidez, Ainhoa, ze plan daukazu? Ze zentrenatu gara zu, irukiroldia? Bai, bueno, normalian, ba, gaur goizean, bai, geriketa zaioa izan dut. Eta gero, ba, ba bizikletakin, ba, entrenamentu da, bi ordu terdikoa gaur, eta arratsaldian, ba, bueno, oen korrika zaioa, azken egoa entrenamentu da. Eta di pixkat, eh? Bai, hori da. Ainhoa, triatloia egiten duen emakume batek eta gizonezko batek komunikabidetan, gizartean, oihartzun bera daukate? Bueno, nik uste dut, ba, beste gauzetan, bezala oraindikan, ba, orokorrean kirolariari, ba, bai, oraindikan gizonezkoa igual, ba, oihartzun ba, gehiago ematen zaio, ez, handiagoa. Eta kirolarien artean, zuen artean? Hori, nik igertzen detena, hori, ba, gure... Meritua, ez dakit zuen artean, berdin baloratzen da... Gure artean bai, eta nik batez ere hori, ba, ikusten dut, ba, bueno, mundialetan eta angabiltzanean, ba, bai, ba, baten bat neska bat, ba, urte batean, ba, ba dabil oso, oso fuerte, eta bai daka beak, ba, izen hartzen du, ez, eta bai, ba, eta mutiletan, ba, berdin, ez. Taldatu da zerbait? Ama lau urte hauetan, ez? Bai, bueno... Taldatu da zerbait? Hore, nik horatzen ez, hasi nintzen nian, hasiran, enitzen hasire bai, ba, inorren ulako ezautzen, ez? Ba, bai, zebiltzen Zarauzko ba, mutil batzuk triatloia egiten, baina, bueno, ez, etzan orain asko zere jende gehiago dabil ba, triatloia egiten, eta zorionez, ba, neskak ere, ba, gero eta gehiago, ez? Ni hasi nintzen nian, hemen inguruan, ba, ba, nik uste bakarra nintzela, ez? Eta orain ba, taldean, Zarauzko taldean bertan, ba, neska ba, pila gaude ez, eta bueno, ja, edozein triatloietan ere, orain digan, ez da mutilen pareko ezagutxo berkerez, asko zere mutil gehiago dute, baina ja, neskak ba, normaltasun ez. Hume bat entzako denbora gutxi, ez? Guaitze zauden mailan ba, egitarizeko. Ba, oso zaila ez, bai, ba, orduan pixkat momentuak ba, bilatu berda, ez? Ba, orduan gelditzen zean momentuan, ba, da, ba, denbora epe batez, ba, utzi berdezu albo batera. Ba, daude goi mailako triatletak, ama direnak? Orain, ba, adibidez, txapeldun olimpikoa, ba, Londresen izan dena, ba, beak aurkitu du orain bere momentua, ez? Berriz ere, ba, gero bueltatzeko intentzioekin, ba, bueno, lau urte dazka. Gero, ba... Lau urte, 2016an Brasilen izango dialako olimpiakoak.